garatu ondo. Futbol amerikarra kontaktu gabe. Hori nola existitzeko. Zibetiko ikusi dugu hortzean morrosko mordoa basta bestian kontrakotzen. Bai, azken finean, amerikar futbolen asko da hona da kontakto fisikoa. Ordu noiek idikitzeko pentsatu zuten variante bat, gerriko bat daukazu eta simulatzen du plakaje bat. Azken finean, jokaldia bukatutea, zu plakaketa hori jasotzean, digamos. Orduan, zein da zure helburua? Zure helburua da, rugbyan bezala, ensaio bat bita dana rugbyan, pues, flag futbolean da, anotazio lortzea, bere zelaiera iristea. Osea, zelaia antzekoa da, zelai berdinan jolasten da. Txikiagoa. Plakatu eta bestia lurrea bota, gerrikoa ikentzen zuenean, gelditu inbiartzea. Oida. Ni gelditzen banaiz hemen zure bustanakin, zu honea torri bihartzea. Hore, jokaldia gelditzen da. Jokaldia gelditzen, vale. Gero formazioa, azten da berriz formazio bat, eta horrekin berriz atakatzen da. Ondo da, autonomoentzako, adibidez, no? Nola ezin duten lesionatu, eta bai jai hartu, zuek autonomo esatere bai? Ke ba. Katxila mar, vale. Ondo. Bueno, eta... Nun sortu da jolas hau, joku hau, eta nundik ekarri dezue? A ber, hau amerikar futboleko variante bat da. Bai. Esatu batuetan ja 80 urte dola dara matxate jolasten. Vale. Baina hemen Euskal Herrian Bizkaian saiatu zuten pizkat garatzen, ez, kirola. Baina bakarrikan amerikar futbolera jolasten dute Bizkaian. Gaur egun talde bat bakarrik. Ja. Eta, bueno, gu hemen saiatzen egea, pizkat kirola zabaltzen, ez? Sustatzen, zabaltzen, da goxatzen. Haidez, orduan, Euskal Herri mailan ez dago beste talde ikan, esate zuen bezala Bizkaian dago baten bajo lasteuna honta, flag futbol, ez da? Deitzen da, nola da zen? Bai, flag futbola. Gaur egun ez, Santurtziko koioteak bakarrik amerikar futbolera jolasten dute. Vale. Eta orduan, esango genuke Euskal Herri mailan hemen Donostin dela leku bakarra kirolau praktikatzen dana? Bai. Orduan honenak izango zate, ez da? Noski, eta txarnak baita. Hori estiak utzi bukatzen. Ondo. Zema lagune jolasten duago? Nola da jokua? Bosten kontra da. Vale. Eta, bueno, gu 10 kide gea, ez? 10-12. Bai. Vale. Eta, bueno, astero behin elkartzen gea entrenatzeko. Eta jolasteko hortara. Hori da. Vale. Eta esaten dezue, bos bakarri jolasteko, futbol amerikarran ikiarri jende mordoa jolasteko horrez, da? 11. Amaikan kontra izatea? Bai. Futbolian bezala orduan. Azkenen talde espezializatu gaude, eta hor pixkada gehiago nazten da, zen azken 55 jokalari dira ekipo batean, baina kanpon zelaian como tal, 11 daude bakarrik. Vale. Eta, adibidez, zuek bosten aurka jolasten dezuen, norma berdina jartzen dituzue, o nola jolaste zue? Bueno, batzutan zaila da... Oseiten zelaia txikitu eta listo, edo zeiten dezue? Bai, a ber... Bai, zaitzen zelaia pixkat adekuatzea gauden pertsonen. Azken gure entrenamenduk dira, batzutan 10 gaude, beste batzutan igual 7-8 jute gea. Bai, futbola bezala, futbol 7 o futbol sala bat jolastia bezala. Hori da, azken taldea gea, eta bakoitzak baita bere bizitza dauka. Lana, ikasketak, eta gozek errespetu ben beha. Hau ez da hogi bide bat, ez da? Oida. Horendik anez. Vale. Estatu batutan adibidez, bai da hogi bide bat kirolontan ibiltzia? Hogi bidea... Ez nago ziur, baina, bueno, ja, unibertsitatetan taula, ja, kirol mota bat da. Vale. Eta oso famatua, ja. Bai. Eta adibidez, zapatillak, bueno, ni pentsatzen dut ja kaskua eta bestia jartzen duten armamentrua eta historia hori edan ez dezuela jartzen. Materiala azkenen zapatilla batzuk gaia, azkenen zapatillak, gerrikoa, eta baloia gutxi. Orduan, agina, futbol amerikarra baino merkeago ateatzen dare bai jolasteko, ez dela kaskua eta bestia eta armadura eta gauzak behar dira. Eta zezan behar nun, kirolau praktikatzeko, zein behar da? Bueno, pentsatzen futbol amerikan bezala, azkarra izan, eta engainatu, eta regateakin, eta holako gauzak, ez da? Bai, ez da beharrezkoa. Fizikoki altua, basua, gandiak, txikiagoak, berdin du. Bakoitzak bere lan adaka hor, ez da? Bakoitzak bere espezialitatea daka. Ados. Eta, zezan behar nun, adibidez, nola da, atzeak
bakarrik alda pasa, ez da? Aurreak hankakino, nola da? Zehazki kontatu zuek guri, nola da? Lau aukera dauzkazu. Zelai erdira pasatzeko. Bai. Eta orduan, baloia aurrerantz pasa, berda? Eskuarekin... Osa, rundu ya bezala, orduan. Alderantziz. Aurreaka pasara, atzaka ezin da pasa. Pasa daiteke. Bai, pasa daiteke, baina pasatzen badezu eskukin aurrerantz. Bai. Bakarrik, aurrerantz pasa, berda. Atzerantz pasatzen badezu, alda, baina bestea korrika behar du. Nola, zenekin behar duko, baloia jasotzeunak o pasatzeunak? Baloia hartzen behar. Ezin du berriro pasa. Ba, atxaka Bi pase atzaka ezin dien? Indaitezke. Atxaka indaitezke nahi duzun pasea daina. Baina horreaka pasatzen momentun, ezin daia gehiago pasa. Jasotzenak baloia... Ja da, taltzoitea juteko, ez da? Marroia gantza da. Vale. Vale, guen juten augartzen. Gero, nola di joa zorra, ez dakik rugbian melet, ez dakik eta hor zer regla gehiago daude? Kasu honetan ez daude meleak. Osea, fizikoki ondaiteken guztia ekiditu egiten da. Osea, ezin da blokeatu ni ezin, adibidez, ni joa baloia gabe, eta ikuste nire ekidea baloia dakala, eta bere defentsa bere gana di joala. Ni ezin bere gana junta bultza. Osea, ni momentu horretan jokaditik kanpo nago. Osea, utzin behartza, orduan aurreka pase bat iten desunean, bestiak baloia hartzen nian da aurrena korrika jutanean, aldan bakarrein zinta harrapatu. Hoi da. Hoi da, ez da?